Hemen daukagu, hemen aitor altuna, dena gure laguna. E, bere sekzio 8a, egitera, e, nire humorista favoritoa, aitor altuna. Ba, hemen txen ator, nator, nator super urduri, egon aiz eskina batean zuei behi da, ator pixka. Buere urduri gaude. Uh, bai, ba, jo, bueno. Nik ere bando ni kantzu bezala kantutxoa ba berezat. Ah, bale. Ai, torren bon nahi degu probatu. <laughs> <laughs> Bagaira sartzeko perfecto tortzaion. Eh, ez zuen edo, oza gaurko gaiazan bigarren aldiak. Bai. Ta karria sekzio bat, bigarren aldien ingurun. Ondo, ondo, meiko bai. pertinente. Egiaz, bueno, bonboitxo atzukarritu denengo goxatzeko, eskatuko izte bako eta ibat hartzeko, bai. jan lasai, gorde poltsikun, ez zuenain, geroako utzi, baina ondo. bakar bat, bai? Vale. Bai. Vale. Juan hartu pasatu. Era kutxi daiteke zein ben, personalidad bomboyeta ni hartu ta. Eh, vale, lengua hartu bon. ta jan lasai, bai. Zer te da teste personalidad se voy eh, a quedar haciendo. E deu kontua, nekala persatua beru sekzio bat, eh, oso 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 interesgarria. <laughs> <laughs> eh, bertsolaritzan inguru, bueno, nentornita ne de bat, oso lokoa. Noski. Baño eh astelenontan, eh Bo, nik astenetan hartza beti prentxa irakurtzeko, nazionala, internazionala, asteartetan aste hartetan batzutan berria, bueno, aste hartetako uztet. Eta, jo, pues, e, Ba, omen dago, ikerlari bat, e, izen e, Margaret Bombochi. Horregatik akari <laughs> hau. <laughs> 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 bai, de, bere, bueno, bere behatan da gaurko sekzi da. Ba. Bai, Margaret Bombochi, italiarra <laughs> bea e, eh, ikerlaria da bea, italiarra, bea da ibiltzen da e, eh, psikologian, antropologia, monogizarte gizarte zientzien bueltan da bil. Psikologia eta antropologia batera? Ez es lea que le a todo. Guau, wow, eh? Bai, bai, bai. Eta pasteleria. Bai, bai, o sea, oso, oso, oso jantzia, eh? Eta oso ezaguna da, bea. Bai, eh? Bai. bai no? zen duen? Bai. Ez es que, Eh, en, son, en bueno, Jartzia, agero, eh? <laughs> bai, tia. Bueno, Jartzia da, gero, eh? bai. Ba, bueno, Margaret Bomboitik, em, da, Misuriko Unibertsitateko ikarlari bat. Misuri. Michuri, bai. e, Michuri, University of Michuri. Euskera zbakarriak etenen edo, Misuriko Unibertsitate. Bai, M-U s U-M. Bale, bale. Bale, zer da, Margaret Bomboitik plantatze iguna. Bueno, markatu. <coughs> Prestan. Ea, zuek bomboika uten bertan, eta bonboika jatik aukeratu ze bomboi bat. <coughs> Erreixa izan da, lehenengo bomboi aukeratzea. Ez. Nei pixka gakostetatu asko zeuden. Bai. Vale. Vale. Margaretek esateu justo lehenengo aukeratzea eh, oso zaila izateala. Aukera piloa dauelako. Eta ez jakiten, uf, lehenengo bat eta bigarrena zer di no? Baina bere teorien arabera, bigarren aukeratze deu, superrazkar. Orduan, eskateko ez bigarren monboi bat aukeratzeko. Eta bigarren monboi hau ez jateko. Bale. Bale. Ba. Venga. Ba. Uf. Ez du esan behar zein hartu dugun. Mm. Ez lehenengoan ez du. Ez lehenengoan behar dindio, bigarrenan utzi maiganean, edo bueno, erakutsi, edo... Behaitua ikertzen, bueno, margarete eh, margarete <laughs> bomboitik. Eh, mundu maiako ikerketa bat du, eh, txokolate fabrika desberdinak entaitua lanean. Eta eh, bere teoria, bigarre bomboi aukeratze deula askoz ere segurtasun hau digokin, mm -hmm. Ta, bigarren monboi aukeratzeko moduak edo aukeratu duen monboiako eto esan da, esategu bigarren aldiakin intzea arremanan dakau. Bigarren aldiak nola bizitugun. Mm uh -hmm. -huh. A ver. Ez zautan ez zautzen bea. Eh. Boboki. Ne dia carrera no estudo zer digutela bai. Bai. Informazio gutxi dago eh, interneten, eh. Arregia da aipatu antropologia eta psikologia. Hemen eta zeun bi edifizioak daude batera. Hmm. Ta igual bi edifizioak elkartzen diren gela horretan igual bergazki bat egon daiteke. Me suena. Egon daiteke. Uh. Egon daiteke. Bai. Bai, bombo. Ez daiz bizi bai egon daiteke. <laughs> vale, zeun bai okatu zen mesa zerakutsi edo Ah, bai. Nik eh Nikau, eh, Belsa... Belsa, geta, nik hau eh beltza ta ez dakit. Ta borobilla. Beltza ta borobilla. Bai. Izan dela nire lelengoa hori. Nik lelengo ez duan ez hau hartu bigarren hau nahi Ta nik hori nahi nun bigarrena, baina berak hartu dunez hau hartu dut. Ba, nik wow. lehenengo wow. eta bigarrena wow. ba. berdina okera ditu. Asko, berdina ba, eta ah, bigarrena berdina gartu ditu. Wow. To. Nik wow. lehenengo hau hartu dut, oza, hau hartu nahi nuen, baina ez dut hartu ez dakit zergatik. Bomboitiko lehazo, pego. Berdina gertau zait. Eta nola zugartu desun txurila eta nik ez errepikatzegatik, baina nola txurila nahi nuna batian, ba, txurila zeukan hartu det. Bua. Bua, que bon boti, que txurila eta beltza, oza, biak naste asko uste den zait. Hortu nartu, beste, beltza, da... bueno, tia, baina ez que bel beltza ez dago xoa. Bada. Artu du lehenengo, beste txurila daukana eh, bale, bale. honekin eta horrein hau. Bueno, ez du importa. Es que da, importa du! <laughs> <Azkara, laughs> kontua asko importa du! <laughs> e, bomboi hauek, bikolertako bomboiak irukoak ere duen e, bonboitik klasifikatzaitu eh, zalantzatiak bezala. Ay, ba. Bai. Zuen bigarren aukerak ja, ba. zalantzatiak. Ez dakit, mm, bai, nik uste bai ez. Oso errore marge txikiak a bonboitik. Ez eh? Bai, eh? <laughs> eta irakurreko izuet, ba, beak, ita du irakurketa, edo, bueno, beak, eh, eta Italia no ziteu, hain ikitzu ditut, alnun, alnun, bezala. Vale. Ordu nan zuenakin hasiko gea zuen bomboia da zalantzatia, eta honakoa dio. Oso pertsona intxe zara. Ez zara zure buruaz fidatzen. Konfianatza gehiago hartu behar duzu. Gaur gaurkoz, txirri mirri eta txirri ditonen, bigarren aldia bezala zara. Hortza haue, baina inorrek ezaki. Junior. No. Junior. Roiak. Beti ez zaizkizuen gaizki joaten gauzak. Eskeni ez zaiozu benetan bigarren aukera bat zure buruari. Bale, hau da beha plantatzen una, bai. Txirri mirrita etxirri bitoni bai. da, itzulia, baita ere. Txirriti, mirriti, eta txirri bitoni. <laughs> zoskan behak, eta bueno, horra itzuna ez nila agumatekin, dana, eta eta hau itzultzen. Ez dakit izlatuta ikustezuen... Baliteke, baliteke. Igual, bai. Ba, Nik ez negin bai nola, <laughs> bai. nola formulatu, zuri entzun arte. Horain argiago. Ez negin nola formulatu. Asko pasatzea hoi. Osa, bere ibilbide azkenian, ontan, hau da, bere yeah. ibilbide trajektoria akademiko guztiaren. Baina izenare, hortu idauka. Kasualia dia esan da. Aitaren trauma, aita seguramente pastelero izango zen da. Mai. Freud, mai. Txokolaterua. Paquito. zuk ze, ze bombo daukeratu ez du? Eh, Zuri-zuria bai oia izena bomboiana bai bau, esateu margaretik miluzeren bigarren aldia bezalazara lehenengo aldia ondo joan zitzaizun aukera asko zauden bigarren aldia gaizki joateko Ba bueno haus ordia dia undia erakutsi duzu horrela jarraitu behar duzu uste duzuna baino beto joango zaizu bizitza. Jo, eizia. Oh, Banekien. Ba, ez da. Banekien hori zala ona. Zer, zezu zalantzarek euki, jonek bomboi hori nahizu, ez daukeratu. Zalantzati. Mm. Zalantzati. Mm. Bai. Eh, ondo aizea, jo, zorionak tia. Ez horregatik. Zorionak egin. Zorionak egin. Bomboi ikola esaten du. Ay, es que hola, hola, da, bai, bai. Hemen mi luze bai, bueno, itzultzeko taula ekitugu arazo batzuko, baina bueno, lengueti luzteti. Zan eta eta itzuli deu. du. Eta eh hoya no zurebo moia zeinda? Au. Benza Borobilla. Iruko zitala. Ostra. Iruko zitala. Ez zen. Ez zen. Ez zen. Ez zen. Ez zen. <coughs> ta hau da e, bonboitik babesten duna. DBH iru errepak, errepik nahi dioten ikasle bat bezala zara. Ez duzu ikas bat bera ere gain ditu. Badakizu errepikatu egin behar duzula. Bigarren aldiz DBH iru osoa. Uau, wow. Ala ere, zure eskua egon guztia egiten alegin duko zara bigarren aldi hori ez bizitzeko. Zure ustez bizitza bat eta bakarra da. Ta ez zaude bializ gauza bera egiteko prest. Jo, ba, hartu dut Pues hori. <laughs> pues hazi. <así. risa> bai. Hene, a ver, pixka bat esmatu du igual, eh? Karo, ez asmatu, es ez gara zientzia. Ez gara jendeak zete bau horosko. Ez, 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 ez. Ez es que, claro, es que ikaske eta burua ematzen un... Mobi mo datxungo esaten, nola? Oso sartu. Esaten zizkiguten, ya. Guau. Guau, larri eta enfasia bateko pixka torri. Ba, hausia da ere sekzioa. Joder. Bo, eh. e, Beti bon bai. gehongo dia, o... Jandaiteke. Jandaiteke. Irugarren bate bai badago. Baina ikertzen da bilpizkatea ere aspektu hori. Bai. Mm. E, baten batek daiko lu, margaret bomboiki honen e, ikerketa lerroa edo jarraitu. Argiakoi pasako kontaktua erreportaje bat iteko dena delakoa, besta larruntxo bat ere alko zitzaion. Maio. Ez? Mm. Bide batez, ba, ere zabaltzeko bere... Bai. Be bere jakintza guzti hauek. Eta, bueno, ba, nik ere etela bigarren aldi bat podcast ontan, así que, ba, bigarren na, espero eu! Kosta, kosta izu! Bai, kusiesa, bai! Kerikasko, Aitor!